Kaixo, atxalde guztioi, eskerrik asko nahi etorri zaitelako. Gaurkoan, prentxagarrati bat egingo dugu, aurkezpen ofizial bat egin nahi dugu. Uda horretikan atera genuen beka deialdi baten inguruan. Beka hori izan zen, Urretxuko eta Zumarrako udalak elkarrekin, alderdi politiko guztien konsensuz, atera genituen bat oinarri, Urretxu eta Zumarrako memoria historikoa berreskuratzeko prozesua konpromiso hartzeko asmoarekin. Bekaren izenburua, memoria historikoaren ikerketa eta berreskuratze beka, Urretxu eta Zumarraga 1996ko altxamendua, gerra zibila eta frankismoa izan zen. Tribunala osatu genuen, alderdi politiko guztietako ordezkariok, bi herrietakoa, epaimahaikidean bertan ere aditu talde bat osatuta daukagu, eta udaletako idazkari eta artxiberoak. Mahai konpletoa, iruditzen zaigu, tribunala konsensuz ere osatutakoa, eta bertara aurkeztutako beka deialdira aurkeztutako lan bakarra, konsensuz onartua izan zen, hau betez onartua izan zen, eta memoria nazela taldeari esleitu genion beka honen ardura. Memoria nazela taldea aurkeztu ondoren, aurkeztu horretik, pixkat aurkeztu nahi zuet mai honen bueltan hemen agertzen garen kideok zeintzuk garen. Nire eskubitera, Zumarrako alkatea Mikel Serrano, Antxine Mendizabal, kaian aditua eta tribunaleko bakide ere izango dena, eta pixkat esplikatuko duena beka honetan aurkeztu den edukiaren inguruan, bere balorazioa edo guztiokindako balorazioaren berri emango dugu. Memoria Nazela taldea osatzen dute nire ezkerretara daukan Alex Arizarrak, Idoia Agirrek, eta hortik handauden Aritzor Mazabal eta Gizela Esateik baita ere. Eta lehen esan ditan bezala alderdi politiko kide bakoitzeko kideak ditugu. Alderdi 11 bateko kidea, Luis Anteide, eskutik ezkerrera hasiko naiz, Begoña Pereira, alderdi popularreko kidea, Javier Martín, PSE alderdiko kidea, eta Jon Mikel Irigoras. Josu, barkatu. Josu Irigoras. Alderdi jeltzaleko ordezkaria. Nazioarte mailan oinarrizko eskubideetako bat bete nahi dugu. Eskubidea da, 1956ko altxamendu militarrean, gerra zibilean eta frankismo garaian, giza eskubideen arloan egindako hainbat urraketen inguruan kaltetuak izan zirenen egia, benetako egia jakiteko eskubide hori aitortu nahi dugu. Beka diruz lagundua izango da, eta gerrak Urretxu eta Zumarra izan zituen ondorioen ikerketa lanetarako erabiliko da. Esan nahi dugu ikerketa fase hau 75 urte, 76 urte berandu hau hastea, gure ustetan jadanik berandu ere bada. Berandu izateagatik ez dugu beranduegi izan nahi, eta horregatik presazko iruditu zaigu hasierako fase honetan, fase desberdinak izango dituelako, hasierako fase honetan benetako testigantza erreal horiek eta benetako testigantzak adinean aurrera da pertsona horien testigantzak jaso, bildu eta horiek aztertzeko eremu baten gainean edo oinarri baten gainean izatea. Eta horren urteetan ikusiko genuke zer egin daitekeen jasotzen den testigantzaren inguruan. Baina, esanetan bezala, iruditzen zaigu importantea dela momentu honetan, bizirik dagoen eta hainbeste urtetan isilik egon den ahots hori berreskuratu eta benetan mahai gainean jarri eta papelean eta grabazio bidez jasotzea. 4.000 euroko beka deialdi izango da, hasierako urtebetean egin beharko dutenak talde honek, eta bai gustatuko litzake komentatzea, gerora ere komentatuko da, baina gustatuko litzakeela sensibilitate handiz lantzea kontu hau. Badakigulako urte askotan isilarazi eta isilik egon diren kontu hauek koste egiten direla aipatzea. Eta benetan ikusi dugu, ia duela 2 urte edo lehendabiziko aitortza bat egin genuen hemen bi herrion izenean baita ere fusilatuak, herriotan fusilatuak duela 75 urte fusilatuak izan ziren herritarrak aitortzeko olako omenaldi txiki bat egin genuen. Ura izan zen abiapuntua,
baina aitortza zaratago joan nahi dugu nolabaiteko benetako ikerketa sakonago bat egitera. Iruditzen zaigu hori dela beka honen funts nagusia. Eta besteak beste baita ere, aitortza zaratago, iruditzen zaigu bide egin nahi diogula baita ere momentu honetan memoria eta justiziari bide egin eta era berean ia ez aztera konprometitzen gaituen bide bat jorratzera denon artean. Horretarako, hitza pasatuko diot, Antxine Mendizabali. Epaimahikide bezala, pixka bat tokatzen zait ikerketaren helburuaz aritzea eta proiektuaren balorazioa egitea. Helburuari dagokienez esan, begibistakoa dela ez dago esan beharrik ez, 18ko atxamendu horrek, 36ko estatu kolpeak Espainia osoan, Euskal Herrian eta gure herrietan izan zuen eragina, garrantzi historiko, politiko, sozial eta kulturala. Eta gure herrian utzi duen arrastoa eta gure herrian izan duen bilakaera. Beraz, alde horretatik, uste dut, nahitaezkoa dara edozein ikerketa geure burua ezagutzeko, geure herria ezagutzeko. Bibliografia zabala dago, aspalditik hasi dira ikerlariak eta gai honen inguruan idazten, bai Espainia mailan, Euskal Herrian ere bibliografia zabala dago, jende honak egindakoa. Eta azkenengo urteetan ikusi dugu, lekuan lekuko herriko historiak ere jasotzen hasita daudela. Eta nik uste dut beste liburu, maila horretako liburu horiek bezen garrantzitsuak dira, kasu batzuetan liburuak dira, beste batzuetan beste erabateko testigantzak, ez liburuak bakarrik ez. Eta kasu honetan, beti ere dira herritarren bizilagunen askoz ere hurbilagokoak, nolabaiteko sozialki eta afektiboki badagolako lotura bat, eta helburua behintzat nire ustez eta nire iritziz berriro ere izan behar duelako geure burua ezagutzea eta hurbilago sentitzea horrek lan hori edo helburu hori errezko egiten du. Azken batean, esan nahi nuena da ezagutzari gabe ez dagoela konpromesurik eta konpromesurik gabe ez pertsonalik ez gizarte mailakorik ez dago hori bezala aurrera egiterik ez. Beraz laburrik dut nik izango nuke ikerketaren garrantzia hori dela. Aurrera jarraitu aurretik, nik beti aipatzen dut eta aipatu lan honek baduela aintzindaririk ez, eta Juan Jose Arozenak Hildainen izenaren izena aipatu nahi dut berriro ere ez. Arek pixka bat ikuste dut gaurko taldeak eta gaurko ikerlariek pixka bat gizonarek egindako lanaren jarraipena dela ez. Ez dakit bere historia ezagutzen dezuen, Urretxuarra bera, txikitatik ezagutu zuen gatazka eta gerra, eta berak nik ezagutzeko aukera izan nuen oski, eta berak gatazka urarekin oso hunkituta eta beti markatu izan zen gizon bat zen, eta oso txikitatik hasi zen herrian bai alde batekoak eta besteko hildakoen biografia txikiaiek jasotzen inok ez azteko, ez. Eta, nik sekulako zuerte izan gizonura ezagutzen eta nekin topo egiten, hasi izango nuke bere bizitzan obsesio txiki bat bihurtu zela hildako guzti horien biografiak jasotzea, eta nik uste tamaina horretako maitasun eta konpromisu keinu egiten direla eta aitortzekoa dela, eta ez nik uste Juan Jose Arozenak Hildainen jarraitzaileak izan zaitezketela zuek, ez? Alde horretatik, 50 urte baino gehiago pasatu ziren Juan Josek lan hori egin zuenetik. Nik irudipena daukat, denborak eta urteek pasatu dela gauzen eta baita gertakari historikoen perspektibak eta memoriak aldatu egiten direla, ezta? Baina, 2013an gaude, beraz gaur egungo jendeari tokatzen zaio jasotzea, ez dakit adindu gutxi egongo dira, gerra bizi izan zutenak, baina bere ondorengoak ere zerbait izan dute esateko, eta gertakizun hura osatzeko beti baliagarria izango da. Eta nik uste badakit ezagutzen ditut, eta Juan Josek lan horri jarri zion pasio, maitasun, eta erantzukizun berbera jarriko diotela gaur egungo taldeak.
Proiektuaren balorazioa da zesan, beraiek aitortzen dute ikerketak testigantzia jasotze hutsetik nolabait ere kontakizun oso bat egin nahi dutela. Desde luego, tamaina handiko lana da, baina egin beharrekoa edo saiatu beharrekoa, behintzat. Eta ondoren beste ikerketa sakonagoak egiteko, ez? Lehen esan dut, nik uste urteak gertakizunen narrazioak aldatu egiten ditula, eta narrazio berriak egin behar direla, eta kontakizunak beti ere osatu egin daitezke, eta kapitulo berriak egin behar dira. Uste espreski aipatzen dezuela lanean, kontakizun hori egiteko alde bateko zein besteko tamalez oraindik ere hitz hori erabiltzeko beharrean gaude, baina preste zaudetela bi alde horien lekukotza jasotzeko, eta hori oso garrantzizkoa da, nahiz eta oso zehatuta gauden netkati ez alde batekoak zein bestekoak, baina bi aldeak jasotzea garrantzizkoa da, kapituloak osatzen jarraitzeko. Eta, lehen esan detena, ez, belaunaldi bakoitzari tokatzen zaiola poliki-poliki egindako eta utzitako zauriak sendatzen joatea. Errealidadean, normalean gertakizun historikoak ez dut uste berez aldatzen direnik, baina ematen duten malgutasunerako aukera eta interpretazio berritarako aukera. Azkenean, errealidadearen interpretazio zurrunak ez dutelako inora eramaten. Hemen gero azalduko digute, beraiek erabiliko duten metodologia, ikusten da sarea ahalik eta urrutien bota nahi dutela, eta nik uste lan guzti horren ondoren jasoko dugula altxor preziaturen bat. Eta bereien alde esan behar da ere, ez dira da, orain hasinik badakit aspaldi eta, aspaldi dabiltzara gai honekin bueltaka, era batea, bestera, jakin nahian, lan txikiak edo handiak eginez, beraz, ezagutzen dute terrenoa esaten den bezala, eta ezagutzen dute gaia, eta argitaratu, eta ezagutzera eman izan dute, eta batez ere nik uste ezagutzen dituztela zailtasunak. Eta, zailtasunak ezagutzea beharrezkoa da jakiteko zer egin behar zaion aurre. Eta, bukatzeko nik besterik gabe esan nahi nuen, ikusten eta irakurtzen gaituzten guztiei esan nahi nien, ate joka juten zaienean, ate joka hasiko zaie. Eta, pendurrik gabe eta aurreritzirik gabe ateak irikitzeko. Nik uste gaur egun lana, uste dut ez da inongo epaiketa ez pertsonalik, ez sozialik egiteko justu kontrako, ez funtsik gabe eta ezagutzarik gabe egiten diren epaiak gainditzeko. Eta bukatzeko hausnarketa personal bat uzten badiazue, nik uste seguramente utopia bat dela pentsatzea, ez da alde bateko zein besteko muletila edo lelo hori gainditzea, baina hori izan behar du beti helburua, ez? Eta, nik inoiz galdetu diot nire buruari, nolakoa izango litzateken gure herria, edo nolakoak izango gineateken gu, gerra zibil bat izan ez balitz. Egia esan, pelikuletarako aukera ematen dut, porque ezinezkoa da hori suposatzea, ez? Baina, bai pentsarazten du, nolakoa izango da gure herria, eta nolakoa izango da gure seme-alaben eta biloen herria, eta nolakoak izango diren beraiek, gaur egungo gatazkak gainditzeko gauza ez bagera, eta gaur egungo memoria jasotzen ez badago. Jarraian, horien atzerataren ari, izango dizuet, zuen lanaren ari. Guk zer baino lehen, eskertu bai Antxineri eta bai udalei edo alderdi politikoei gugan jarri duten konfiantza, espero dugu konfiantza horrei erantzuteko gai izango behala. Eta, ja zuzenen harira joz, esan, Juan Jose Arrozena aipatu da, baina guretzako Antxine bera ere referentzia handi bat izan da, berak idatzitako liburu honetatik eta bestera ere eman dugun lanagatik, bere lanarekin lagundu dugunagatik gure lanean ez. Eta, gure asmoa bai da pixka bat, berak idatzi duen liburu hau osatzea, testigantza berriekin, baina hau ahaztu gabe oinarri oso garrantzitsua iruditzen zaigulako ez. Esan dut bezala, gure lehen helburua bizirik dauden pertsonen testigantza jasotzea da, denbora gure kontra baitago ardu horretan,
bideoz jasoko ditugu eta elkarrizketak egingo dizkiegu presa dauden pertsona guztiei. Hala ere, testigantza zuzen hori ez gain, baita ere berak esan duen moduan, jada hil dauden pertsonen informazioa ere jaso nahi dugu, bai beraien senideren gandik, lagunen gandik, edo informazioa duen pertsona ororen gandik. Hortaz ez da zertan, gerra bizitako pertsonei egindako elkarrizketez osatutako bat izan behar bakarrik. Alik eta informazio gehien biltzen saiatuko gara alde horretatik, bai alde batekoa, bai bestekoa, hortan inongo diferentziarik egin gabe. Informazio bilketa bat izango da, lehenengo lan hau, badakigu epeak ere nahiko murritzak diela, orduan ikerketak aurrerago egiteko utzi daitezke, baina informazioarekin batera ere saiatu nahi dugu behintzat argazkiak, dokumentazioa edo eta bestelako euskarri materialak biltzen edo identifikatzen. Gerora egin daitezken edozein lanetarako jakiteko behintzat herrian nola aurkitu daitezken etxeetan dauden material horiek. Esan behar da, lana egiteko elkarrizketak izango direla oinarria eta elkarrizketa horiek lotzeko bide diferentea jorratzeko asmoa dugula. Hau-zahoko harremanak izaten di hauetan zati garrantzitsu bat, baina alderdi politikoen gara, udaletako artxibo zainen gara, eskoletara, zahar-egoitzetara edota udal baliabide diferenteek eramaten gaituzten lekuetara joango gara baimenarekin, pixka bat elkarrizketatuak lotzera eta informazio hori jasotzea. Esan hala ere, pertsona guztien gana iristea oso zaila dela, orduan bai egin nahiko nukela deialdi ireki bat jendeak ireku gana jo dezan informazio hori ematea. Telefono zenbaki bat eta e-mail bat jarriko ditu jendearen eskura, baina horrez gain ere, udaletxeetatik gurekin harremanetan jartzeko aukera emango diete. Hortaz, bideak asko dira eta esan duten bezala garrantzitsua iruditzen zaigu informazio hori guztia jasotzea gure herrien historia eta gure herritarren iragana direlako. Orain idoia komentatuko pixka berdina, azterdenez. Nuestra principal referencia, como me han dicho, va a ser el libro de Antzine Mendizábal, La Segunda República en Urretxu y Zumárraga. Y nuestra prioridad va a ser, en un principio, la de tomar testimonio directo de todas aquellas personas que vivieron aquellos años y recoger los testimonios de las personas que participaron o vivieron la guerra mediante conversaciones grabadas en vídeo. También queremos contactar con personas que, aunque no vivieron directamente la guerra, tienen algún familiar o recogieron anécdotas de amigos, familiares o conocidos. Y luego, con todo ello, queremos recoger la historia de nuestros pueblos y de nuestros vecinos, recordando el pasado con la mayor cantidad de datos y fuentes posibles. Nos gustaría también completar estos testimonios con material físico, bien sean documentos y archivos, fotos, material de guerra, etc. La tipología que vamos a seguir va a ser entrevistar al mayor número de personas posibles. Para ello vamos a contactar con partidos políticos, acudiremos a las escuelas, al centro de día, a los archivos municipales y estaremos en contacto con los ayuntamientos. Queríamos utilizar esta rueda de prensa para hacer un llamamiento a todas aquellas personas que puedan facilitarnos información para que se pongan en contacto con nosotros y animar a los ciudadanos para que vayan a los ayuntamientos para dejar sus señas para que podamos contactar con ellos. Para ello facilitaremos unos teléfonos y un contacto conmigo. Bueno, ez niko errepikatzea ez batak ez bestek esan dutena. Eta kasu honetan bai egia da beka sarituak izan zatenak edo. Bai eusez eta bai erberaz egin duten niri bakarrik tokatuko zait azkeneko hitz hauek erderaz egitea gehien bat eta horien izan dako funtzioaren irizpide marko nagusiek pixkat plazaratzeko. Como comentaba, que no voy a extender demasiado, en este caso también decir, porque el contenido de lo que va a tratar la beca en sí, la investigación en sí, ya se ha dicho en ambas lenguas y que no quiero repetirme, con lo cual voy a ser bastante concreto y conciso. El objetivo también, como ha dicho Antzine, pues es
es intentar trasladar, ¿no?, la trascendencia en aquel momento también, después del ordenamiento nacional, lo ocurrido en Orocho y Zumárraga en aquel momento, ¿no? Por eso se van a dotar de muchos documentos, de muchas experiencias, de muchas entrevistas, sobre todo, que en este caso también, pues sí es verdad que llegamos un poco tarde y que por parte de las administraciones hemos llegado tarde en dos aspectos, ¿no? Primero, yo creo que también, en colación de lo que ha comentado el alcalde, decir que el homenaje a en este caso, a los fusilados en el 36 o en torno a la guerra civil llegó tarde. De hecho, las familias así lo trasladaron, pero desde luego también reconocieron que fue un gesto que ellos o que ellas en aquel momento también supieron reconocer, ¿no? Al hilo de aquello, y como segundo paso, como bien ha comentado como segundo paso viene esta beca que desde luego por parte de los dos ayuntamientos, y también yo creo que quiero hacer incidencia en el sentido de que absolutamente todos los partidos políticos estábamos de acuerdo en que la beca se tenía que trasladar y que se tenía que realizar de la forma que se ha hecho, y yo creo que también eso en este caso también, como no podía ser de otra manera, pues es un logro, ¿no?, compartido por absolutamente todos, y creo que también da un poco trascendencia a la visión que se quiere conseguir, ¿no? Como he dicho Aranchiñe también, ojalá una vez concluido esto, bueno, podamos ir avanzando en esto de la guerra de los bandos, o de los ambos bandos, y que en este caso ninguna de las personas que nos pueda estar escuchando intente o entienda que se va a querer juzgar en aquel momento su posicionamiento, ¿no? Yo creo que también nos ayudará a avanzar en todo lo que podamos hacer, y todo ese recorrido y toda esa memoria recopilada nos dará también fiel reflejo de la situación y de la realidad que en aquel momento se vivió tanto en Zumárraga como en Orocho, pero desde luego también nos ayudará para poder ir avanzando, pues, en las situaciones, en los diarios que por desgracia entiendo que todavía tenemos. Como digo, es el segundo paso para conseguir una información y recopilar toda esa documentación que luego posteriormente también seguro dará como fondo para poder ir trasladando también y ampliar esta investigación, que seguramente además se podrá dotar también, pues no sé si de algunas otras becas, pero desde luego también para poder profundizar en lo que ha sido la historia de Zumárraga y Orocho, pues prácticamente desde aquel 18 de julio del 36. Como también decía, que yo creo que también es una cosa importante, ¿no?, que la gente que se acerque, la gente que tome parte en este trabajo de investigación, que desde luego se va a intentar, como lo han trasladado ellos y como estoy seguro que se va a realizar, con la mayor sensibilidad posible, ¿no? Y como digo, sin querer juzgar absolutamente a nadie, y con la intención de poder recuperar toda esa memoria que ya desde luego será la de unos pocos, por el tiempo y por la edad que posiblemente tengan, y que desde luego también será un contenido con un valor histórico que desde luego nos dará pie a poder afrontar el futuro de otra manera. Y eso.